argizaria duen ari batekin. Eta olako matronarekin ordu, putxiak eta lekokoak, eskubutunekoak eta alakoak egiteko. Eta azkenik, eskubarien artean, merte eta... Hiru kirol izango direla ikusgai, bat arri jasotzea, bestea lasto jasotzea eta ingude jasotzea. Beraz, hiru kirol izango dira ikusgai gaur batzutuneko jaialdi honetan. Mesedez, kirolariak jarri prezaren erdian aurkezpena egiteko eta gero azalduko dizuegu zertan oinarrituko den jaialdia. Aimar, Unai, plazaren erdina pasa, eta banan-banan aurkeztuko ditugu jendean eta apartatuzio bat usten dut dugu. Lehen bizi, badan ez dira hau Euskadiko argi handik eta txapelik atzera jokatzeko, baina azkenean entzitzen geriak minak dugu, minak dugu dugu eta ez dugu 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 txapelik eta jokatu dutxien ez dugu behar dugu dugu, baina horren zerbean txapelik eta anitzeko azuten bi adetazuzaileak egin ditugu. Hauntiren dikazuko geha, hain zuzere, hogeita amar urte, eunta martzido, metro bat eta laro eta bostido, aiakoa, ondai nertzuti! Hori hautizide baina, aiakoa da, eta hogeita bost urterekin, eunta amaitu kilo, metro bat zaidu, eta magoz, Aimar Irigoien! Lasto jasotze saioan bi mutrikoa gareko dira eta hau etxe mutrikoa mutrikoa ratia izan bezala horieta zertziote kontor arrieta eta bestetik hau ere mutrikoa da patxi intuarte eta hiru garren ziren ganola bai esatearen ingude jasotze izango da eta hau ezagutuko duzune bertakoa delako, azpigarrakoa, hain zuzte ere, hogeita para urtegekin, Mikel Irizar. Lehen izi, arri jasotze, saio izango da, ondoren, ingude, jasotze, saioa, da guenen, ondoren, bere gure zaba, zistorra, zazagandoa, gazatzen ari da, hori gure izi, eta urtua eraman, bere gizota, garrunik, beraz, orain Aimar Irigoien txarte izango da, segidan, eta eratutiko duen harria, ehun eta hogeita emezortzi kiloko zilindro zaharra izango da. Bi minutuko saioa. Zilindro zaharra, gaur egun ez gara erabiltzen, txapelketa ofizian izan. Beraz, ez dugu guztara, zaharra da, eta luzatzen nahi duenean. Bigaren kaso horria. Aimar Irigoien buruz, gauza asko esan genitzen, kasu garen guztiekin jardun goenago, baina esan da bezegu, harri ahondi egin, bost txapel irabazi ditula eta denak erreskala, denak jarraia. Azkeneko bost txapela, berak, jarri ditu buruaren gainean, eta gainera, lehen handi jarriak gazteiak parte hartu zuen eta berea da Marta txapelketako Marta harriak kilo gutxiago neguen jarri zuen garai batean harri handiagoa beraitzen zuen eta jesu eraba gizatzen gehiago parte hartuko beraz Aimar Irigoienek 2008an ezarri zuen harria horretako marka. Behatzi dira, zehien eta berroita martilo buztarkatu da, inuro egin egitza zoan dira, lau harri egin. Hau bez,
aurrez izan dugu Joseba Azkola eta Gaurre Gilabartuzuela Arrizu Zerzatela eta Buen Etxon Txapurri jantzen dituela. Azken segundoan Horain zemain dugu Aimarren Amasei Kasaudu Gilinko Eliterina esan dugu Aumar Dos Kasaudu Gilinko Eunda Gilinko Maos Tuna Gilinko Tuna Gilinko Eunda Gilinko Dina Gilinko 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 Lau
zazpi. Zortzi. Eta azkena, bederatzi jasoaldi. Yeah.
Yeah.